Batzuetan, irakurtzen ikastea zaila edo aspergarria izan daiteke. Horregaitik, irakurketa modu divertigarrian lantzeko jolas batzuk ekartzen dizkizuet. Etxean modu errazean egin ditzakezue, etxan dituzuen altzari eta materialez baliatuz, edo berziklatutako materiala berrerabiliz. Irakurtzen ikasten gaudenean, letra solteak eta haien soinua, silabak, hitzak, esaldiak identifikatzen ditugu. Gure kasuan, 3 maila bereiziko ditugu. Berdea, letra solteak identifikatzeko, urdina silabak lantzeko, eta laranja hitzen irakurketa lantzeko. Mailak txandakatu ditzakezu. Berdea oso erraza egiten bazaizu, urdinera pasa zaitezke, edo laranja zaila egiten bazaizu, urdinera pasa. Jolas guztiak maila berde, urdin zein laranjan jolastu daitezke. Helburua jolastuz eta ondo pasatuz ikastea da. Goazen lehenengo jolasarekin, letren bingoa. Maila berderako dado bat eta letren txartelak beharko ditugu. Zuk zeuke egin ditzakezu. Dadoa kolore zurikoa edo kolore bakarrekoa izatea gomendatzen dut, ikus dezakezuen bezalakoa. Partaideok letren txartelak izango ditugu, eta dadoa jaurtitzean irteten den letra txartelean dugun fijatuko gara. Letrak adi-adi begiratu itzazu, eta ohartu ea irumendi dituen, terraza daukan, gorantz edo beherantza doan. Dadoak ateratako letrak gure txartelean baldin badaukagu, markatu egingo dugu. Eta letra guztiak markatuta ditugunean, bingoa daukagu. Maila urdin eta laranjan ere egin dezakegu. Eta apur bat zailagoa egiteko, dadoa erabili beharrean, norbaitek silabak edo hitzak ozen esango dizkigu. Guk txartelean daukagun silaba edo hitza entzutean, markatu egingo dugu. Eta lehen bezala, guztiak markatuta ditugunean, bingo! Haize golfa. Jolas honetarako, zuloak eta pilota behar dugu. Zuloak jogurtapotekin, edolontzi edo beste materialen batekin egin ditzakezu. Eta pilota bezalanik garbantzu bat erabili dut, baina putz eginez mugi dezakezun beste edozer gauza izan daiteke. Zulo bakoitzak letra, silaba edo hitz bat izango du, eta gure pilotari putz eginez esaten diguten zuloan sartu egin beharko dugu. Zaila zaitez pilota, soinua duen potean sartzen. Ikusiko duzu zein jostagarria den. Hitz ponga. Aurreko jolasean erabilitugun jogurtapoteak berrerabiliz eta pinpon pilota batekin jolastuko dugu. Oraingoan, jogurtapoteak etzanda jarri beharrean zutik jarriko ditugu, lerroan, irudian bezala, zein multzoan. Pinpon pilota esaten diguten potean sartzen saiatuko gara, pilotak lehenik lurrean bote bat emanez. Beste pote batean sartuz gero, letra edo silaba horrekin hasten den hitz bat esan dezakegu. Boloak. Ikusiko duzuenez, material berdinarekin hainbat jolas desberdin egin ditzakegu. Jogurtapoteak zutunik jarriz eta pilota batekin, boloetara jolastu dezakegu. Ea, soinua duen potea botatzen duzun. Futboleroa. Futbolari amorratuentzako jolas aparta. Aulkiak, ateak izango balira bezala jarriko ditugu, eta baloi edo pilota esaten diguten atean sartzen saiatu beharko gara. Jaurtiketa bakarra erraz egiten baduzu, zaila zaitez 3 jaurtiketa jarrairekin. Ea, ti, mu, bo ateetan ordenean sartzeko gaizaren. Punteria jolasa. Jolas honetarako diana batzuk eta pilotak edo paperezko bolatzuak beharko ditugu. Dianak paperez egin ditzakezu edo bururatzen zaizun beste moduren batean. Helburua, pilota edo paperezko bolatzua esaten diguten dianan sartzea da. Jolas hau, letra, silaba edo hitzekin beharrean zenbakekin egin dezakegu, eta horrela buru kalkulua landu. Zenbat puntu lortu dituzu? Gainera, divertigarriagoa izateko, paperezko hegazkintzoak erabili ditzakezu. Aurrera! Bizkorrena naiz! Honetan, letrak, silabak edo hitzak gelako horma edo leku desberdinetan jarriko ditugu. Eta esaten digutena entzun bezain pronto, non dagoen bilatu eta korriketan ukitu behar dugu. Gepardoa bezain arina izango altzara? Korri memory. Denok ezagutzen dugu memory jolasa. Piezak buruz bera izan da bikoteak aurkitu behar dituguna. Korri memoryn, bikoteetako bat mahai batean egongo da, eta bestea beste mahai batean. Beraz, bikoteak aurkitzeko,
mahai batetik bestera korrika joan beharko dugu. Ausartuko altzara? Azken jolasa, bila-bila da. Etxetik zehar, letrak, silabak edo hitzak eskutatuko ditugu, eta guk esaten digutena aurkitu beharko dugu. Beste letra, silaba edo hitz bat aurkitzen badugu, zegoen lekuan utzi beharko dugu eta bilatzen jarraitu gure aurkitu arte. Zuk ere, jolas gehiago asma ditzakezu eta praktikan jarri. Dibertitu eta zaindu zaitez.